Hor, nire uste munduak ikusi du gu populu bat inela eta ez da besterik. Hor, benetan, egoaldetik iparaldera baion arte ikurriak denetan ziren, eta uste dut munduari erakutsi dugula ba, populu bat garela eta ez, batzu frantsesa bestak espainola, ez, populu oso bat. Zortziko udaran, orain bost urte, bete behar ditu, agertu ziren migrante subsahariano pila bat Irunen, geltoki inguruan, ataskatuak, ezin muga pasa, ezin ezer egin, inbizibilizatuk eta inork ez dion kasuikan egiten, hortako atera ginen gu. Bidasoa, beraientzat muga bat da, eta muga bat non itotzen ari dira. Inposatu digute, Europara datorren jendea, hemen muga bat izatea eta heriotzak inposatu dizkigute. Horregatik gaur hemen gure esku dago ere aldarrikatzeko herri bat garela. Denok daukagulako eskubidea gure etorkizuna erabakitzeko. Batzuek esaten dute gaur Turrean bukatu dela Euskal Herrian, baina ez da egia. Oraindik ere gaur Lapurditik eta ostegunean Zuberoatik igaroko da. Eta gu denok izokina gara, bai ala ez! Eta korrontzaren kontra egingo dugu, salto eta egan eta igeri. Noski guk ere aldarrikatzen dugu erabakitzeko eskubidea. Bakigu Euskal Herri bat girela, izan dira xeakera ezberdinak, horreitzen naiz bereziki batera plataformak antolatutako kanpainak garaian instituzio mailan aintzinamendu batzu eskuratzeko eta nola ez egintzen herri kontsulta, etzena ofizialki onartua izan, baina burutu zena herritarren implikazioari esker. Bada tal oso bat alde horretatik eta gero bada beste iniziatiba mota bat dena gehiago buru jabetza konkretuen esparruan, aintzinazteko, ekonomia mailan, informazio mailan, elikaduran, hainbat eta hainbat ahlotan buru jabetza egunez egun aintzinazteko. Eta hor ere Ipar Euskal Herria biziki implikatua da alde horretatik eta sortzen ditugu nola ez buru jabetzan aintzinatzeko aukera gehiago. Matematek, lan egin du horre ere? Gure esku dago. Telebistatik argiki agertzen da Euskal Herrian ibili dela Tura. Eta uste dut ere gauza poidu bat egina izan dena txirrindulariak ere bi hitz erraitea Euskaraz, ne ustez lan ondia egina izan da, eta nik azpimarran ezakik usutu argazki bat, nun Prudom, Tureko zuzendaria edo ibiliden gure eskuren ikurriarekin, behaz, ne ustez hori garaipen ondia da. Baionan gira Patxa plazan, eta gune horretan gaur nahi nuen beraz leku Euskaldun bat piskat antolatu, nun urte osoko aldarrikapenak algertzen diren ere, eta baliatuko dugu Frantziako Turraren arrakasta piskat gurea ere plazaratzeko. Aldea ikusi da mundu osoan. Argi utzi dugu herri bat girela, baina ajera herria ere gira. Ez dugu gure artean mugarik nahi. Eta gaurko helmuga abiapuntu, buru jabetza osoa lortu arte, bidean segituko dugu.